Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaurkoan gurekin platoan izango ditugu alde batetik Erraki Saretik Manes Maiarin eta bestetik EH Bilduko europarlamentaria den Fernando Barrena. Baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren 11 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1955 urtean, Alexander Fleming eskoziar biologo eta farmakologoa eta lisozima eta penilzilinaren aurkitzailea hil zen. Urte batzuk beranduago 2004an islamistek tren ezberdinetan ipinitako 10 lehergailuk 182 hildako eta 1800 zauritu utzi zituen Madrilen. Egun berean, baina 2010 urtean Txilen, Sebastián Piñera enpresaburuak hartu zuen lehendakaritza eta 1958tik herrialde horretan demokratikoki aukeratutako eskuinaldeko espektro politikoaren lehen presidentea izan zen. Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 2020 urtean, COVID-19 koronavirusa pandemia bat zela adierazi zuen OMEk. Data horretan, 118.000 kasu zenbatu ziren, 114 herrialdeetan eta 4.281 pertsona hil ziren. Ikus ditzagun gaurko albisteetako lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur martxoaren 11 da, ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. ELA, UGT, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuak grebara deitu dituzte zaharretxetako langileak berriro. Orreagako batailaren monumentuaren aldeko ekimena aurkeztu dute, Baskoia komentzeko monumentua Luzaiden jarri nahi dute. Nafarroak 15 milioi euro inbertituko ditu datozen 3 urtetan Nafarroko IGB sistemako agenteen artean elkarlan proiektuak sustatzeko. Arantzadiko meandroaren barruko aldea itxuraz aldatzen hasi da parkearen 2. fasea egiteko lanekin urte bukaeran amaituko direnak. Honetzi da Mendillorriko Mendigoiti eta Elago ikastetxek partekatzen duten patioa berriz naturalizatzeko lanen lizitazioa. Iruñako alkateak Ana Eraul Palacios zoriondu du atzo 100 urte bete baitzituen. Iruñako udaltzaingoarentzat furgoi motako 6 ibilgailu alokatzeko kontratua esleitu da. Kontratua 455.440 eurokoa da. Osasun publikoak Nafarroko polen mailei buruzko asteko aurrikuspenen kanpaina hasi du. Ernai Gazte Antolakundeak 500 eta zutik lelopean deitu du aurtengo udaberriko gazte martxa. Orain, pasa gaitezen asteburu honetako agenda errepasatzera. Gaur martxoaren 11 ostirala arratsaldeko 6etan Artikako udal liburutegian ipuin kontalaria Bentura Ruizen eskutik. Bestalde arratsaldeko 7etatik 9etara berdintasun lantegia eskainiko da Mendillorriko Zibiboxean. Eta ordu berdinean, baina Labagunean omenen kontzertua eskainiko da. Arratsaldeko 7etan ere, baina Antsoaingo Txokogorrin korrika kulturala, pintxopote eta arropa desfilea egingo da. Ordu berdinean ere, baina Orkoienen piraten istorio bat antzerkia ikusgai. Eta ostiralarekin bukatzeko arratsaldeko 7etan ere, baina geltokin Saizan taldearen kontzertua. Bihar martxoaren 12 larunbata Sormen lantegiak familiartean Iturramako Zibiboxean goizeko 11etatik eguerdiko ordu batak arte. Bestalde eguerdiko 12tan korrikaren aurkezpen ekitaldia egingo da geltokin. Egun berdinean, baina eguerdiko 12:30 ordu batak eta erdietara gauzek generorik aldute izena duen berdintasun lantegia eskainiko da Juslarrotxako Zibiboxean. Eguerdiko ordu 2:30 bertso bazkaria egongo da Arangurengo kontzeju etxean. Eta bukatzeko larunbatean ere, baina arratsaldeko 6:30 7:30 titeres txontxongiloak Mendillorriko Zibiboxean. Agendarekin bukatzeko martxoaren 13an igandea Burlatako kulturretxean
Luze edo motz binakako bakarrizketa eskainiko da Mirari Martiarena eta Idoia Torregarairen eskutik. Aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusienak dioenez PPek ultraeskuinaren besoetara jo du eta Vox Gaztela eta Leongo gobernuan sartu du. Eta honen harira azpian, Navarra Suma zipristintzen duen aurrekari arriskutsua gorriz nabarmendu du egunkariak. Beherago hori azpimarratutako lerroburuetatik lehendabizikoak dioenez, pobrezia agertokira atera da Antsoainen. Bigarrenak ordea horrela dio, gerraren zain dauden hotelak. Eta hirugarrenak horrela dio, tximiren berrikuntza datorren astean. Honen azpiko lerroburuak argazki batek lagunduta horrela dio, Errusiak uko egin dio sueten humanitarioaren negoziatzeari. Eskuinaldeko lerroburuak aztertuko ditugu orain. Lehendabizikoak dioenez, Ingetimek 200 lanpostu sortuko ditu Nafarroan. Bestalde egunkariak azpimarratu du senatari talde batek Mikel Zabalzari buruzko artxibo sekretuak eskatu dizkiola CNIri. Horretaz gain Navarra Suma kartel elebidunak kendu dituela Villafrancan jakinarazi du Diario de Noticiasek. Beherago egunkariak nabarmendu du 38 pertsonak hiltzurrun transplantearen zain daudela Nafarroan. Eta beherago euskara ikasten duten helduen kopurua 14 hazi dela 10 urtean azpimarratu du. Eta bukatzeko egunkariak Reyes Calderón idazlaren aipua nabarmendu du eta horrela dio, serieko hitzaile batek uste du hiltzea artea dela. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkariaren lerroburu nagusienak dioenez, Volkswagen Nafarroak ekoizpen eta enplegu maila altua mantentzea aurreikusten du. Ondoan argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, hobi komunak Mariupolen. Honen azpian, Ukrainari buruz Errusiako erasoaldia murriztu egin dela Moskuren eta Kiben arteko goi mailako lehen negoziazioek porrot egin ostean idatzi du egunkariak. Eta bestalde Nafarroari buruz horrela idatzi du. Kostia Ukrainako haurra, Iruñean minbiziaren tratamendua jaso zuena eta gaur bunker batean bonbetetatik babesten dena. Horretaz gain egunkariak gorriz nabarmendu du neurriak eskatu dituztela medikuak herriekin lotzeko. Eta bukatzeko Diario de Navarrak jakinarazi du PPek Gaztela eta Leongo gobernuan lehen aldiz Voxekin sartzea hitzartu duela. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusienak dioenez, Tapia Plus legeak eudelen oposizioa ere eskatzen du. Bestalde egunkariak azpimarratu du pandemiak osasun mentalean duen eragin handia egiaztatu duela homek. Azpian argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Zibilen irteera erritmoa bizkortu eginda. Honen azpian egunkariak nabarmendu du Vox PPren eskutik sartu dela Gaztela eta Leongo gobernuan. Eta honen ondoan dagoen lerroburuak dioenez, Elizako abusuen ikerketak hitza emango die biktimei. Eta bestalde hurrengo lerroburuak horrela dio, ahots bat erausorentzat, denbora trans baterako epilogoa. Eta bestalde hurrengo lerroburuak horrela dio, ahots bat erausorentzat, denbora trans baterako epilogoa Bilbon. Eta bukatzeko Iñaki Egañaren erreportajearen izenburuak horrela dio, Andres Lanz 40 urte Guatemalan desagertu zenetik. Berri egunkaria aztertuko dugu orain. Argazki batek lagunduta eta berdez azpimarratuta, lerroburu nagusienak dioenez diplomaziak ez du fruiturik eman. Argazki batek lagunduta eta berdez azpimarratuta, lerroburu nagusienak dioenez diplomaziak ez du fruiturik eman. Honen azpian beste argazki txikiago batek lagunduta, deferiari buruz 9 euskal konpainia idatzi du egunkariak. Horretaz gain legebiltzarrak gazteriaren legea onartu duela emantzipazioa bultzatzeko xedez jakinarazi du.
Bestalde, zaurgarrienen kasuan baino ez dietela egingo jarraipena COVID-eriei nabarmendu du berriak. Eta honen ondoan lehen biktimek deklaratu dutela kote kabezudurren aurkako auzian jakinarazi du. Bukatzeko horrela dio azkeneko lerroburuak, ezkerraren txanda Txile zuzentzeko. Euskal Herria irratia bukatzeko lerroburu nagusiena Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko lehendakariaren aipua da eta horrela dio. Euskaldunon hizkuntza eskubideen urraketak betikotuko ditu dekretuak. Bestalde Euskal Herria irratiak Nafarroan 14,5 hazi dela euskara ikasten ari diren helduen kopurua 5 urtean ohartarazi du. Eta bukatzeko Errigoraren olio eta kontserben kanpaina heldu dela jakinarazi du irratiak. Gaurkoan Erraki gune autogestionatuaren sareako kidea den Manes Mailarin etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo? Kaixo, egunon. Zer modu zaude, Manes? Ongi, hementxe. Manes, konta eguzu pixka bat, zer du Erraki eta noiz nola eta zergatik sortzen da? Bai, egin beharra daukat ohar bat, ez da gune autogestionatuen babesarea, baizik eta langile kontrolpeko espazioen babesarea, horrela zuk aipaturiko izainarekin hasi genuen ibilbidea, baina urtebetera edo aldatu genuen izena, zergatik langile kontrolpeko espazioen sarea, eta honen azalpenak ere ekartzen du Erraki bera ulertzea. Ulertzen dugu kontzeptu hori dela okupazioaren fenomenoaren baitan sartzen diren fenomeno edo adierazpen ezberdinak nolabait aztertzeko modu egokiago bat, nolabait esan daiteke boteredunek burgesiak ere okupatu dezaketela. Orduan guk gure kontzeptu politikoan sartzen dugu bakarrik langileriak edo desjabeturiko, baliabiderik gabeko norbanako eta taldeek hausten dutenean eraikinak eskuratzeko gizarte honetan dagoen bidea dela erosketa edo ez dela alokairua. Horren gainetik pasatzen direnean ezartzen da langile kontrola. Eta gainera bete behar ditugu kontzeptu horrek baldintzapen batzuk, ez izatea langileriaren askapenaren kontrakoa, demagun badirelako ere, ez dakite prostibulo okupatuak, badira narkopisuak, eta horiek ere gure kontzeptutik atuzten ditugu. Orduan, Erraki da, okupazioaren paradigma honetan, nik aipaturiko kontzeptu honen barruan sartzen diren espazioak defendatzeko sare bat. Orduan biltzen ditu sare ezberdinak, haien batez ere hasi gara gaztetxe eta gune autogestionatu horien mundutik, eta haien gaitasunak biltzen ditugu gero behar den momentuan ezartzeko. Gaitasun, eta horretaz gain gure gaitasun propioak ere baditugu. Gaitasun juridikoak sortzen ditugu, gaitasun ekonomikoak, badaukagu erresistentzia kutxa nazional bat, gai dena erasoei, bapateko erasoi aurre egiteko, mobilizazioak ere antolatzen ditugu nolabait espazio hauletan indartzeko edo daukagun indarra biderkatzeko gainerako espazioen saretzaren bitartez. Eta horretaz gain ere okupazioa bera, espazio partikular horietaz gain, okupazioaren defentsa orokorra ere egitea testuinguru batean non jada ez dagoen agente sozialik, agente potenterik okupazioa defendatzen duena eta horren beharrezkotasuna defendatzen duena. Orduan lan politiko orokor hori ere egiten du Errakik. Orduan hitz gutxitan edo askotan hori litzateke Errakik. Ongi lortu da lasai. Orduan, Manes, nola sortzen da Erraki eta zergatik edo zer behar ikusten dituzue faltan ez, momentu horretan? Erraki sortzen da 2019ko martxoan edo aurkezten da. 2018ko udan, batez ere Marabillas gaztetxearen harira, baina baita Donostiako Kijera gaztetxearen harira, egonda ziren zenbait gaztetxe edo gazte asanbladeen arteko elkartasun
elkartasuna antolatzeko momentuak, manifestazio handiak, gaztetxeetan gauak pasatzeko txanda antolatuak. Eta orduan nolabait bazegoen hor oinarri bat, behar bat elkartasuna antolatzeko. Guk ikusten genuen hori gertatua zela indar handia zuten asanbladetan, Donostian eta Iruñean. Orduan guk ikusten genuen beharra hori edatzeko, espazio txikienean ere, edo herri txikienean ere espazioak defendatzeko indarra izateko, eta hori ez edin izan borondate aldakor baten emaitza, momentu batean ziklo politikoaren arabera indarra dagoelako, baizik eta joateko sistematizatzen, joateko disiplina hori edo elkartasun hori disiplinaz antolatzen. Eta ordura arte edo Euskal Herrian egon dira zenbait saiakera, gaztetxe koordinadorak eta beste, ikusten genuen behar zela beste proposamen bat, orain artekoak huts egina zutelako, eta ez diogu, hau ere hipotesi bat da, ikusiko da balio duen etorkizunean geroz eta indar handiagoa izateko espazioak defendatzeko. Baina da guk egin genuen proposamena horrela, gure ustez antolatu daiteke elkartasuna eta posiblea da desalojoi aurre egitea, prozesu judizialei eta bar. Eta oraintxe manez, Arratxapeako gaztetxearekin elkarlanean zaudete ez, izan ere 2021 bateko irailaren 2an desalojatu zuten gaztetxea, 6 atxilotu egon ziren, 50 zauritu eta 150 identifikatu. Orduan, zergatik, zer gertatu zen egun horretan, konta iguzu pixka horrela testuinguruan jartzeko? Bai, Arratxapeko gaztetxearekin elkarlanean gaude, guk abiatzen daukagu elkarlana Euskal Herrian zehar ia 40 gaztetxearekin, orduan guztiak laguntzen ditugu zentzu hortan, eta haietako bat Arratxapeko gaztetxea. Orduan zuk diozun bezala desalojatua izan zen Lakaixaren enpresa batek jabetza eskuratua zuelako eta etxebizitza batzuk nahi zituztelako eraiki. Prozesu luze baten ondoren, 5 urte iraun du Arratxapeko gaztetxeak, eta egun horretan egin zena izan zen elkarretaratze bat gaztetxearen desalojo eta eraizpen posiblea salatzeko, etzen bestelako erresistentzia formarik egon egun horretan, eta gure ustez poliziak antolatu zuen dispositibo bat indartsua elkarretaratze soil bati ere haiek etekin politiko eta penala ateratzeko. Orduan, egun horretan identifikatuak egon ziren goizeko 7-8 polizian dana zegoen eta bertan pasatzen zen batez ere gazte oro identifikatu zituzten, gero tentsiuneak sortu zituen poliziak egin batean elkarretaratzean gazteen esaldia beratu zuten, badira iduriak nola Sarasateko estafetako entzierroko bihurgunearekin konparatu daiteke egun horietako gazteen esaldia nola bideratzen duten gune bakarra bateko gazteak jarraitzeko, eta gero auzoan zehar sakabanatu ostean identifikazioak emateko, gainera identifikazioak kamararik ez dauden eremuetan, eta beraz poliziaren hitz soilak direlako indarra edo indar bakarra edo elementu juridiko bakarra suposatutu dezakeen guneetan, Arratxapeako kanpoaldean 5 pertsona atxilotu zituzten. Orduan, oraintxe bertan, hurrengo asteartean, martxoaren 15ean, daukate epaiketa, daukagu zentzu kolektibo baten, baina daukate haiek banako bezala, eta eskatzen diete Arratxapeako kanpoaldean atxilotu zituzten 5 horiei lesioak eta autoritateari atentatuak egotzita 3 urte eta 9 hilabeteko kartzela zigorra, eta gero lehenik elkarretaratze hasieran atxiloturiko beste bati 2 urteko kartzela zigorra. Eta horretaz gain, isunak eta bar. Eta adibidez, azkeneko gazte honi zer egotzi diete epaiketa egiteko? Azkeneko honi berdina, lesioak eta atentatua. Eta orduan, barkatu. Ez, baina ala ere, hori. Zigor eskaera txikiagoa dela, baina kondena edo delitu berdinak egotzita. Eta orduan, mendik aurrera zuek zertan laguntzen diozue
Arrotxapeako gaztetxari edo nola egiten duzu elkarlan hori? Bai, bueno, prozesu guk egin genuen udazkenean, azaro abenduan egin genituen zenbait, bueno, gu diodanean, erraki bera osatzen duen sare osoak, gaztetxe ezberdinek eta bar, egin genituen zenbait kontzertu diru ateratzeko, publiko egin genuen uste dut abenduan hori 7.000 euro lortu genituen prozesu honi berme ekonomiko bako batzuekin erantzuteko, horretaz gain ere, nolabait babes politikoa ematen diogu etengabe, eta bueno, nolabait ere epaiketaren salaketak indarra handiagoa izateko, horri ere egon gara, eskuz esku edo haiekin batera salaketa hau egiten, horretaz gain ere, epaiketaren inguruko gaitasun juridikoak, nolabait guk eskaini ditugu, eta, bueno, esan duan bezala, dirua, bai abokatuak ordaintzeko, zigorrei aurre egiteko, Arrotxapeko gaztetxearen eta errakinen artean, errakinen elkar laguntzaren bitartez, sare osoaren bitartez, atera ditugu. Pixkat hori da guk bete dugun papera. Zuk aipatu bezala, martxoaren 15ean hurrengo asteartean hasten da epaiketa ez, eta bai Arrotxapeako gaztetxak eta bai errakik ere elkarretaratzea edo mobilizaziorako deialdia egin du ez. Zer salatuko duzu egun horretan? Bai, salatuko duguna dira bi kontunik. Batetik auzi partikularra, badago epaiketa bat, 3 urte eta 9 zigorra gehienei, hau da, espetxe zigorra eskatzen zaie elkarretaratze batera joateagatik, azkenean hori da. Gero akusazioak, edo, kasu honetan polizia baditu, baina, errealki, hemen dago arriskua elkarretaratze batera joateagatik espetxe zigorra eskaerak izateko. Eta gero, horretaz gain ere, kokatu nahi dugu hau kontestu orokorrago batean, eta hori leloak dio auziperatuei elkartasuna espazioen defentsari epaiketarik ez. Ulertzen dugu, hau dela espazioen defentsari egiten zaion eraso bat. Abisu bat, nire ustez, egon daiteken ziklo politiko gorakor batean abisu bat, horrelakoak egiten badituzue, guk ere erantzungo dugu, eta iaz, okerez banago urtarrian adibidez, Gasteizko Etxebizitza Sindikatuak defendatu zuen etxe kaleratze bat, errakirekin ere elkarlean izan zen hura, eta 30.000 euro arteko isunak izan ziren, defentsa momentu horretatik abiatuta, orduan, kasu honetan, isunak ez dira handiak, baina bai kartzela zigorrak, orduan, guk orokorrean egiten dugun irakurketa da okupazioaren aurkako ofentsiba bat existitzen dela, ez da ofentsiba isolatu bat, gure ustez azken hamarkadetan orokorrean batez ere herrialde garatuetan, baina mundu globalizatuan bertan dagoen atzerakada edo ofentsiba erasoaldi ekonomiko eta politikoaren baitan, aipatu beharrik ez dago nola azken pandemiaren arira eta eskubide politikoak ari diren eragan murrizten, prentsa eskubidea ikusten gani gara orain Ukrainako asuntoarekin, nola mobilitaterako eskubideare pasaporte, COVID pasaportea eta bar, arlo ekonomikoan ere, ikusi besterik ez dago nola oinarrizko gaiak ari diren igotzen, horretaz ez nahi hartuko, baina kontestu orokor horretan kokatzen dugu ere okupazioaren margena estutzeko erasoaldia. Orain arte zen diteke okupazioa ez legala zela, baina bai posible zen permisibilitate bat zegoen, posible zen okupatzea eta 5 urte irautea, Arrotxapeko gaztetxeak egin duen bezala. Orain hori bukatzen ari da, gure ustez, badago erasoaldi bat zentzu juridikoan, Europako herrialde ezberdinetan, Alemanian, Holandan, okupazioaren paradigmaren, herrialde indartsu izan diren horietan ari da asko estutzen legea, hemen PPek, Voxek eta Ciudadanosek egin zituzten aurreko urtean zenbait proposamen, ez dira onartu, baina izan daiteke hori tendentzia onartzekoa, horiek ere onartzekoa, desokupazio enpresa polizialak sortzen ari dira eta Espainiar estatuan indar handia hartzen ari dira, komunikabideetan okupazioa kriminalizatzen ari da, lotzen ari da, ez dakite, zabaltzen ari da
ogia erosteragoa zenean bapatean okupa bat sartu zaigula, benetan okupazioaren funtsa ez denean hori. Orduan, kontestu horretan ari da ezinezko bihurtzen okupazioa. Eta, batez ere legeek betetzen, aplikatzen badira bihurtuko duten gure ustez ia ezinezko okupazioa edo orain arte eman diren bidetatik. Eta hor, zailtzen da okupatzea, zailtzen da espazioetan irautea, hori ere ikusi dugu, irautea, prozesuen azkartzearen bidez, zailtzen da pandemian ikusi dugu espazioen erabilera aukera, agen ez zaituzte desalojatzen, baina behar dituzue aforoak bete, behar dira erabilera lizentziak, behar dira ez dakize komun mota, baimenak eta horiek udaletxeak ari dira kontestu oso hau bai pandemiarena eta baita okupazioaren aurkako erasoaldi honena aprobetxatzen hor estutzeko. Eta puntu honetan zentzu horretan ere espazioen defentsarako aukera oztopatua izaten ari da edo murriztua edo gogor kolpatua ez dadin aurrera eraman. Guk horrela ulertzen dugu eta hori salatzera aterako gara asteartean ere. Hemen badago auzi partikular bat, baina auzi orokor bat daukagu eta nolabait espazio hauen garrantzia azpimarratuta, espazio hauen defentsarako aukerak edatu behar ditugu, borrokatu behar ditugu, bestela, espazioen biziraupenak edo ez duelako aurrera egingo, edo ez duelako arrakastarik izango. Eta orduan, Manes, egoera honen aurrean, zein da argi utzi duzu zer den eskatzen duzuen eta zer egoera salatzen duzuen, baina honen aurrean edo honen aurka, zer? Gustatuko litzaidake beste inciso bat egitea, entzuleari inportaz bazaio eta zuei inportaz bazaizue. Noski. Gure ustez espazio hauen garrantzia azpimarratu behar da, eta espazio hauen garrantzia ez da ez lau gaztezororen kontu juvenil bat, eta ez da ere gazteri osoaren auzi bat, gure ustez da proletargoaren edo langileriaren eskubide politikoak aurrera eramateko berme bat. Hau da, burgesiaren alderdiek badituzte bere tresnak politika egiteko, antolatzeko, parlamentuaren bidezko subentzioak, badute nola egin politika, nola antolatu, badute azpiegitura, hori ikusi genuen adiz pandemian haientzat soldatapeko lana zen, antolatzea, politika egitea, mugitu zitezkeen herrialderen beste puntara. Gure kasuan, langileriaren politika oztopatua dago. Eta berdina gertatzen da espazioekin. Nola antolatuko gara gu burgesiaren alderdiengantik independienteki, edo GKS-ek egin zuen manian bezala fartxa horretatik kanpo, nola antolatuko gara ez baditugu gure baliabide propioak, azpiegitura propioak. Orduan gure ustez da ezinbestekoa gizarte eredu honi aurre egiteko, beste gizarte berri bat eraikitzeko, ikusten ari garen dekadentzia guzti honi aurre egiteko, antolatzea politikoki burgesiaren eta bere alderdien sindikatuetatik kanpo eta horretarako behar ditugu gure baliabideak. Orduan, gure ustez, uste baino garrantzitsuagoa da espazio hauen biziraupena bestela egongo delako kondenatuta burgesiak edo existitzen diren espazioen baldintzen hor dauden baldintzapenen menpe. Orduan, hori garrantzitsua iruditzen zitzaidan aipatzea. Eta hauek defendatzeko zer, hori da galdera potoloa. Erraki proposatzen duena da elkartasuna era disiplinatuan antolatzea, hau da, hemen espazio ezberdinen, baina ez bakarrik espazio ezberdinen, nire ustez geroz eta eskala handiagoan antolakunde ezberdinen artean eta geroz eta eskala territorial handiagoan, gu Euskal Herrian ari gara momentuz, baina ez da hori espazioen defentsa eraginkor baterako marko bakarra, edo inkluso agian ez da marko eraginkorra, eta behar da, geroz eta eskala handiagoan, burgesiak ekiten duen eskala berean joan erantzuten, geroz eta egitura handiagoen arteko elkartasunaren bitartez, tresnak indartuz, Erresistentzia Kutxa Nazionala aipatu dut, tresna hori geografikoki eta kuantitatiboki ere indartuz, baliabide juridikoak indartuz, eta gero ere borroka politikoari dagokionez, gure ustez espazioen defentsa ez da gainerako gizartearen esparru edo
lerro politikoetatik berezitako zerbait. Orduan nolabait antolakuntza indartsu eta burgesiarekiko independientearen garapenak eraman gaitzake espazioak ere defendatu alizatera, defendatu, eskuratu, mantendu, garbi mantendu, ongi antolatu hori ere delako espazio hauen biziraupena. Orduan, erraki momentuz eskala txikien hortan ari da Euskal Herrian, geroz eta gaitasun gehiago indartuz, baina horren garapena izango litzateke sakontzea erraminta horietan eta gure ustez territorialki ere haztea. Orduan, ez dakit. Barita magikorik beste gauza guztietan bezala ez dago hemen, baina hori da gure lan hipotesia behintzat. Oso ongi. Eta hori nahi ez, Arratxapeako gaztetxearen kasura bueltatuta, honen aurrean zer egin behar da edo zein izango da irtenbidea konponbidea, edo behintzat zer uste duzu, zer aurre ikusten duzu gertatuko dela? Bai, esan beharra daukat, epaiketa guztietan bezala gu saiatzen ari garela ere kanpotik salaketa politikoa egiteaz gain, barrutik ere karta juridikoak jokatzen, orduan ikusteko dago ea karta horiek emaitzak emango dituzten, eta bestela kalean egon beharko gara barbaridade hau edo salatzeko hori mobilizatzeagatik ari direla 5 gazte kasu honetan, 6 gazteri kartzela zigorra ezartzen eta horietako 5 benetan kartzelan sartzeko arriskua mahai gainean edo aurpegi aurrean jartzen. Orduan hori salatu beharko dugu eta inkluso horre ere orain arte egondako kanpainaren intentsitatea handitu beharko da, saiestu ezin bada ere, ze batzutan ez dugu indarrik gure erabakiak, gure justizia inposatzeko, behintzat gertatzen ari dena jendeari azaltzeko eta hurrengo ziklotarako indarra handitzeko. Orduan hori da pixka batetik karta juridikoak eta bestetik kaleko politika, presioa eta bar. Oso ongi. Orain, Manex, elkarrizketa bukatzen joateko, zeo zer gehiago gehitu nahi bali maduzu, berriro ere zure txanda. Ez, uste dut bota duala elkarrizketan zehar esateko neukan guztia, ez dakit gehiegi espertu zaituztedan edo, baina hori da pixka bat, azken deialdia egitea, astearteko kontzentrazioa bertaratzeko, esan dugun arazo honi hortzak erakusteko eta auziperatuei gure babes humano erakusteko, eta horrekin nahikoa. Oso ongi. Manex, honekin bukatutzat ematen dut elkarrizketa, nik uste benetan oso argi utzi duzula, oso ongi lertu dela dena, egoera dena. Orduan hori eskerrik asko gurekin guztiago konpartitzagatik. Bale, argi geratua da posten naiz eta mi esker zuei aukera emategatik. Bai, gero arte. Bale. Aztertu dezagun gaurko, biharko eta igandeko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur ostirala giro nahasiagoa izango dugu. Goizean goiz fronte bat iritsiko da eta goizean euri txikia utziko du. Egunaren erdikorduak lasaiagoak izango dira, baina arratsaldeak aurrera egin ahala, beste ezegonkortasun lerro bat iritsiko da eta zaparrada mardulagoak botako ditu Kantauri isurialdean bereziki, bertan lekunen batean trumoitsuak izan daitezke. Eguna epeletik hasiko da, hego haize zakarraren ondorioz, baina haize ahulduz joango da eta arratsaldean giroa freskatuko du. Egunaren amaieran elurkota 1100 eta 1300 metro inguruan egongo da. Larun batean egunaren erdikorduak lasaiagoak izango dira. Goizaldean oraindik euri apur bat egingo du, baina goizak aurrera egin ahala argitsu geratuko da erdi mailako hodei eta goi-hodei batzuekin. Arratsaldean ere giro lasaiak jarraipena izango du, baina egunaren amaieran beste fronte bat iritsiko da, hodei trinkoagoak agertuko dira eta gauean mendebaldeko zenbailekutan euritara jo dezake berriro. Mendebaldeko haizea ibiliko da, goizetik aurrera hego mendebaldera egingo du eta gauean kostaldean haizea ipar mendebaldera alda daiteke. Giro epelak jarraipena izango du eta temperatura maksimoak pixka bat igoko dira. Igandean beste fronte bat iritsiko da eta euria egingo du denean goizean batez ere. Egunaren lehenengo zatian elurkota 1100 eta 1300 metro inguruan egongo da.
Arratsaldeak aurrera egin ahala atertzera egingo du eta ostarteak irekiko dira. Goizaldean haizea mendebal edo ipar mendebaldera aldatuko da eta egunaren erdiko orduetan indarrak galduko du. Arratsaldean haizea eki osagaitik finkatuko da eta gauean berriro ere indartu egingo da. Temperatura maksimoak apur bat jaitsiko dira, kostaldean balio altuenek ez dituzte 15 gradu zentigraduak gaindituko eta barnealdean 10 eta 12 gradu zentigradukoak izango dira. Gaurkoan EH Bilduko europarlamentaria den Fernando Barrena etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Fernando, zer moduz? Oso ondo, egunon, zer moduz? Ongi? Bai. Bueno, dagoeneko 3. astea, Errusiak Ukraina inbaditu zuenetik, Europako Parlamentoan nola bizitzen ari zarete egoera hau? Bueno, egia esan, orokorrean sumatzen da kezka handia, ez? Kezka handia nabarmena delako gerra honek edonola bukatuta ere, oraindik ez dakigu zezean bai ere izango duen, eta noiz, ez? Baina edonola bukatuta ere ematen du irekiko duela aro berri bat nazioarteko harremanen eremuan, ez? Bueno, ikusiko dugu, gauzak nola bukatzen diren, baino gehien bat gauza bat instalatzen ari da nire ustez Europarren mentalitatean, eta da lehen gerrak oso urrun ikusten zirela, gerrak ez ziren Europan gertatzen, behintzat olako gerra esan genezake lehengo modu konbentzionalean, ez? Iraganeko edo gerra zaharrak, eta orain ikusten ari gara horrelako gerra bat Europako kontinentean eta Europar Batasunaren ateetan, ez? Eta hori oso kezkagarria. Kezkagarria da batez ere ikuspegi aurrerako edo ezkerreko batetik, hain zuzen, jendeak ikusten duelako olako mehatxu baten aurrean edonolako defentsa behar dela, ez? Eta zentzu horretan nik eskatzen hau ze punturaino Europarren mentalitateetan ez ote den instalatuko ideia hori, ez? Civis pacem parabellum hori, eta militarki ere prestatuta egon behar duzula balizko eraso bati aurre egiteko. Ez dana dagoeneko hain balizkoa ikusten ari garelako Errusiak hori egiteko kapazitatea baduela, eta Europaren inestabilitatea bilatu egin nahi duela. Azken finean, gerra honek kokatzen gaitu mundu mailako botere banaketa berri batean, non edade bat daukaguno gogoratzen dugu gerrate hotzean nola hor bazegoen bipolaritate bat Estatu Batuak eta Errusiaren artean, Sobiet Batasunaren artean gara hartan, Sobiet Batasuna erori zenean, etorri zen Estatu Batuek lideratutako mundu unipolar bat, bai? Eta azkeneko urte hauetan transizio bat ematen ari dira multipolaritate batera, non Estatu Batuek eta Txinak, arerio nagusiak, horiek badaukate ziurtatuta polo bat multipolaritate horretan, eta Errusia momentu honetan gerra honen bidez ere bai, esaten ari dena da, aizue guk ere tarta horren zati bat nahi dugu, eta multipolaritate berri horretan badaukagu ahalmen nahikoa, inkluso mehatxu militar nahikoa egin dezakegu joku bat izateko. Kezkagarria da ere bai, Europar Batasunak agertoki berri horretan ze ahultasuna daukan eta nola jarraitzen duen ere Estatu Batuek lideratutako eskema baten menpeko izaten NATOren testuinguru horretan, eta oso margen txikiarekin bere erabaki propioak eta bere kanpo politika propioa egiteko, ez? Nik uste dut oso kritikagarria dela. Oraintxe hitz egingo dugu zuk aipatutako Europak hartzen arien jarrera beliko honi buruz, ez modu batean esateko, baina lehenago Fernando aipatu zu hori harremanak aldatu egingo direla,
aipatuzu multipolaritatearena, boterena eta zer aurre ikusten duzu gertatuko dela, bai, ez da aipatuz hori multipolaritateena, baina zer gertatuko da harreman mota horiekin. Zer eragingo dio hori herriari? Bueno, ondorioak dagoeneko ikusten ari gara, ez? Honek eragin zuzena dauka gure egunerokoan, hain zuzen, ikutzen dituelako zuzenean suministro batzuk, energetikoak gehien bat, atzo bertan, Estrasburgotik bueltan, aluzinatuta gelditu nintzen, kotxearen depositoa bete behar izan nuelako, eta €110 pagatu nuen deposito bat betetzeagatik, izugarria, diesela dago iaia 2 eurotan, ez? Bai. Eta hori parte bat besterik ez da, horrekin batera ere dago argindarraren prezioaren areagotzea, igotzea, orain arte pagatzen ari ginen gutxi bazen ere, eta gasarena, ez? Eta etorri daitezke maila batzuk jasanezin xamarrak ekonomia arrunt batentzat, ez? Badaude saiakera batzuk, aurrekoan Borrellek esan zuen Bruselan, gasa garesti baldin badago, gas gutxiago gastatu behar dugula eta ezain beste beretu etxeak, ez? Eta haizu, hori barrako, ez? Tabernako barrako komentario bat, txiste bat izateko songi dago, baina nik uste dut beste zerbait eskatu daitekela horretan ardura daukaterengan, ez? Nik uste dut hor benetan gerra honek jarriko dituela besteak beste nahiko agerian nazioarteko merkatal eta suministro horren ahulezia eta nola badauden indarrean eredu batzuk guztiz menpekoak direnak iraganeko eredu karbonizatuekiko, ez? Esan nahi dut honek azpimarratzen duela hainbestetan komentatzen genuen transizio ekologikoaren beharra energiei dagokienean are garrantzitsuagoa dela eta beraz Europa mailan bultzatu nahi den itun berde hori are importanteagoa dela karbono isurketak ahalik eta laizterren murrizteko eta zero aztarnaren norabidean kokatzeko, ez? Eta gero bestetik mundu mailako botereari dagokionean ikusiko dugu, baina esan nahi dut lehen esaten nuen Ukrainiako gerra edo nola bukatuta ere ondorioak izango direla ikusiko dugu, ze, ondorioak izango dira batekoak edo bestekoak segun gerra nola bukatzen den, hori ere egia da, ez? Baina eman dezagun Rusiak lortu egiten duela gerra honekin bilatzen dituen ondorio zuzenak, hori da, nire ustez hor berak bilatzen du Ukraina neutrala izatea eta ez sartzea NATOn eta gero baita ere hegoaldeko herrialde errusiarrak edo errusofonoak Ukrainiatik kanpo geratzea. Hori gertatzen bada eta beraz erakusten bada olako ekinbide armatu batek bere fruituak ematen dituela, olako gatazkak munduan zehar eta olako gatazkan dituzten beste batzuk sentitu daitezke legitimatuak beraiek ere ekinbide horri heltzeko. Eta esate baterako, ja badira batzuk esaten nahi direnak, Txina oso gertutik ari dela jarraitzen hau guztia, Errusiari ongi aterazkero, bururatzen alzaiolako, adibidez, Taiwan inbaditzea. Edo eta, Ipar Afrikan dagoen egoera oso tentsionatua da, Argelia eta Marrokoren arteko talka oso nabarmena da azkeneko hamarkadetan. Eta hor, botere militar handiak daude alde bietatik. Esan nahi dut, gerra berriak etorri daitezkela, eta lehen esaten nuen bezala, ez etxetik oso urrun, baizik eta abioi bat hartuta ordu terdian, 2 ordutan, ez? Eta horrek, inestabilitate eta garai bat iragartzen du Europarentzat, eta segurtasunari dagokionean aldaketa nabarmenak etorri daitezkela. Horrek nire ustez, eta hoia da hausnarketa propio bat pertsonala, nire ustez ezkerrari ireki egiten dio eztabaida berri bat, eta sortu daiteken dagoeneko sortzen ari den egoera horretan ezkerrak ze segurtasun eredu eskainiko dio jendeari. Azken finean,
gero eta behar handiagoa egongo delako modu batez edo bestez segurtasun eskema propio bat izateko, ez? Eta hor egia esan, gaur egun dauden aukeren artean ez dago planteamendu ugari. Osea, nik esango nuke batetik daukagula oraingo eredua, eta hau da lotura transatlantikoarena, ez ditzen dutena, osea, NATO Estatu Batuak buru ordezkatzen duen aukera hori, ez? Estatu Batuak eta Kanada eta gero Ipar Atlantikoko herriak Europar Batasuna sartuta, Turkiaraino eta bar, hori da daukagun eredu bat, esan bezala Estatu Batuek lideratu egiten dutena eta Europa menpeko papera jokatuta, edo bueno, igual pentsatu behar da Europar Batasunak multipolaritate hortan, aipatzen genuen multipolaritate horretan, paperen bat, paper propio eta berezko bat jokatu nahi baldin badu etorkizunean, joan beharko duela pentsatzen baita ere defentsa eta segurtasun eskema propio batean, inoren menpekoa izango ez dana. Hori horrela esatea erreza da, eta baino ematen du, baino komplikatuagoa da, gehien bat posizio antimilitarista batetik, eta gero baita ere gure kasuan Euskal Herritar bezala ez garelako estatu bat, ez? Eta estatu bat eduki gabe zaila daukagu erabakitzeko gure ez dauzkagun indar militar horiek ze paper jokatu beharko luketen, ez? Orduan, bator eztabaida zaila bat, modu batez edo bestez heldu beharko dioguna, eta gure ezaugarritze propioan are zailago bilakatuko dena, baina nire ustez itzuri ezina izango da sortzen ari den egoeragatik. Aurre ikusi dituzu hainbat egoera oraintxe, jarri dituzu hori mahai gainean gerratu daitezken gauza ezberdinak ez. Alde batetik galdetu behar dizut, Fernando, aipatuzu hori dagoeneko sufritzen ari garela gerra honen ondorioak, ez? Peiratzen ari garela, zuk aipatu bezala dieselarena, gasolinarena eta orduan horrek esan nahi du, garestitzen baldin bada bizitaren kostua, soldatak ez dira igoko, orduan txiroak, pobreagotu egingo dira. Egoera honen aurrean, EH Bilduk, talde politiko bezala, ze jarrera hartu nahi du edo ze jarrera hartuko du? Gerraren ondoriotaz hitz egiten ari ginen, eta agian hotzegiak izan gea esan dugunean produktu energetikoak garestitzen ari zaizkigula, orain horrela esan da, iruditzen zait igual pixka bat egoistak izan garela, ez? Nik uste dut, lehenik eta behin jarri egin behar dugula mahai gainean Ukrainiatik alde egiten ari direnen egoera, ez? Milaka ukrainiar beraien etxea utzi behar izan dutenak eta Europara etorri, dagoeneko milioi bat pasatxo ukrainiar dagoeneko Europar Batasunaren eremuan, gehienak ondoko herrietan, Polonia bereziki. Baina aste honetan, parlamentuan, von der Leyen komisioko presidenteak, Ursula von der Leyenek esan zuen off the record batean, beraien prebizioak direla gerrak luzera pixka bat hartuz gero, errefuxiatu kopuru hori 10 milioitaraino iristea, beldur horrekin edo prebizio horrekin ari direla, ezta? 10 milioi pertsona jende asko da. Eta ez ezaguna ahaztu, ez dela bakarrik jende hori hartzea, jakina, gure bete beharra da, baizik eta jende horri eman behar zaizkiola gutxieneko baldintza batzuk bizitzeko, etxe bizitzari dagokionean, eta bizitza duin bat egin alizate aldera, ez? Inklusio, inserzio soziala, lana, hitz egiten ari gara esfortzu sozial eta ekonomiko handiaz, eta beraz, hortarako dirua behar da, eta diru hori denon artean jartzen dugu, hori oso present izan behar dugu. Eta gero, esaten ari ginen, bestelako ondoriotaz, nola, esan nahi dut ze komentatu dugu? Bai, horretaz gain,
jendea txirotuko dela, ez? Bai, hori da. Jendea txirotuko da, lehen energiarako 200 euro baldin bazuen hilean presupuestatuta, orain beharko duelako bikoitza baino gehiago, eta ekonomia gehienek ez dituzte horrelako jauziak soportatzen, ez? Nik uste dut hor badaukagula erronka bat, eta da babes soziala areagotu egin behar dela instituzioen aldetik eta gobernuen aldetik, ez? Hori batetik, eta gero lehen aipatzen nizun energia eredu berri baten inguruan hausnarketak eginak daude, badakigu ze behar dugun, badakigu hori nola egiten dugun, eta segurazki eskatuko du orain inbertsio handiak egin behar izatea, baina denbora ertainean berreskuratuko ditugu, ez? Eta hor ezinbestekoa da inbertitzen jarraitzea energia proiektu jasangarrietan, eta hain zuzen lehen joaten murrizten karbonoaren aztarna hori. Eta babes sozialari dagokionean esango nuke horrek eskatzen duela azkeneko urte hauetako desinbertsio tendentzia hori gelditzea, ez? Covidaren pandemiak baita ere mahai gainean jarri egin du emergentzietan, garai larriak datozenean, zerbitzu sozialak eta zerbitzu publikoak funtsezkoak direla gizarte batek arrakastaz horrelako emergentzia bati aurre egin ahal izateko. Eta hori ez gaitezen engainatu, suposatzen du inbertsio gehiago politika publikoetan, osasungintza dela, hezkuntza dela, edo babes soziala. Hori horrela da. Nik uste dut, zoritxarrez, esfortzu berriak egiteko garaia etorriko zaigula, baina botere publikoetatik egin behar dela ahalegin bat, esfortzu horrek ahalik eta eragin gutxien izan dezan jende arruntaren poltsikoetan, ez? Baina badira beste ekonomia batzuk eta beste sektore batzuk gehiago aportatu dezaketenak norabide horretan, eta beraz horrek ekarriko du ezinbestean fiskalitate berri eta aurrerakoiago bati buruz hitz egitea. Ezin dugu, segurazki denok miresten ditugu Europan zehar babes sozial handiena dauzkaten estatu horiek, beti hitz egiten dugu Ipar Europako estatuetaz, ez? Babes sozialeko planteamenduetan liderrak direlako eta jaiotzetik heriotzaraino aspektu sozial guztiak estalita dauzkatelako bertako herritarrek, eta hori oso ongi dago. Baina horren ifrentzua da, herritar horiek, segurazki guk baino gehiago ordaindu egiten dutela zergetan, gizartean, azken finean, planteamendu berdinzaleago bat eta justuago bat garatu ahal izateko. Beraz, eztabaida oso handiak dira, baina aterana izan dut, irutzen zedelako batzutan nahiko inozoak garelako esaten zerbitzu sozial gehiago, ez dakiz zer, inbertsio gehiago, bla bla bla, bai, eta seguraz, baina hori ordaindu egin behar da, ez? Eta guk ordaintzen dugu. Eta segurazki eskatu egin beharko dugu aurrekontuen kudeaketa eraginkorrago bat, eta ez abiadura handiko trena eta hori bezalako diru xahuketak egitea, jakina baietz, baina nik esango nuke, oraindik ere horrek eskatzen duela hitz egitea ongi denon artean urtean behin eta beza ordainduta eta bar egiten ditugun aportazio eta erreforma fiskal bat norabide horretan guztiz beharrezkoa izango da nire ustez. Bestalde, zuk aipatu bezala, Ukrainiako herritarrek egoera krudela bizitzen ari dira, babesa behar dute eta dagoeneko 2 milioi baino errefuxiatu gehiago ez sakabanatzen ari dira Europan zehar. Premiazko beharra daukate orain Ukrainiarrek, baina zer gertatzen da beste gerran egoeran dauden beste herrialdetako errefuxiatuekin? Bueno, oso galdera ona da. Nire ustez egoera honek jarri egin du agerian errefuxiatuen gaia oso planteamendu hipokrita eta arrazistetatik planteatu egiten dela, ez?
Parlamentu Europarrean adibidez, aste honetaz ere egon gara eztabaidatzen osoko bilkuran, eta entzun behar izan ditugu diskurtso batzuk, nire ustez, olakoak direnak, ez? Hipokritak eta arrazistak. Ematen duelako ez dagoelako trabarik, eta oso ongi dago, jende hori ere hartu egin behar da, eta gainera baldintzia egokietan hartu egin beharra dagoelako, baina ez dagoelako inongo trabarik errefuxiatu ukrainiarrak hartzeko, baina arazoak egon dira eta handiak azkeneko urteetan, Siriako gerratetik ihesian zetozenak hartzeko, edo Afganistango egoera krudel eta Talibanen gobernu batengandik ihesi zetozenak ere hartzeko, zetozenak eta datozenak hartzeko. Orain, batasunaren kanpo mugetan, esate baterako Greziako irletan, izugarrizko kanpamenduak daude, oraindik ere jende horri ez diogulako Afganistandik ihesian datorren jendeari ez diogulako Europar Batasunean sartzen uzten. Eta galdera da zein da diferentzia. Eta hasten zea begiratzen eta danak datoz gerrate eta eskubideen urraketa nabarietatik ihesi, denek egin nahi dute bizitza duin bat eta hortarako eskubidea daukate. Ze diferentzia gehiago dago? Pues diferentzia oso nabarmena da. Ukrainiarrak txuriak eta begi urdinak direla eta kristauak, ortodoxoak eta gainontzekoak, Siriatik datozenak eta Afganistandik datozenak dira islamdarrak eta larru esan genezake ilunekoak, ez? Eta orduan niretzako ikaragarria da, hori ikustea Siriatik edo Afganistandik datorren pertsona bat mehatxu bat dela bere erlijioa edo larruaren tonoagatik, eta aldiz txuri bat eta kristau bat ez den inondik ere izugarria da, nire ustez izugarria da eta oso diskurso hipokritak dira. Gauza bera gertatzen da ere orain Errusiaren portaera gaitzesteko eta argudioen artean apelazioa egiten zaionean nazioarteko zuzenbideari. Nazioarteko zuzenbideak esaten du estatuek ezin dutela beste bat anexionatu edo beste bat inbaditu indarrez eta hori guztiz gaitzetxita dago eta bar. Eta beraz, zentzu horretan oso ongi dago apelazioa egitea nazioarteko zuzenbideari Ukrainiako kasuan Errusia hori egiten ari delako, ez? Baina zer gertatzen da adibidez Mendebaldeko Sahararekin? Adibidez Marrokok 46 urte ditu Mendebaldeko Sahara okupatuta daukala eta anexionatuta daukana militarki. Edo zer gertatzen da Israelek etengabe edo nahi duenean behintzat Gazako edo Zisjordaniako lurraldeak okupatu eta bombardeatu egiten dituenean. Guztiz hipokrita da, ez? Eta azken finean, kontuz ibili behar da zeren batzuek eta nazioarteko lagun kuadrilaren nazioarteko zuzenbidea darabilte, ez? Eta hori guztiz gaitzesgarria da. Esan nahi dute nazioarteko zuzenbidea aplikatzea eta babestea eta errespetatu araztea guk ere babesten dugu, horrekin bat gatoz, baino neurri bikoitzak erabili gabe mesedez, bestela nazioarteko zuzenbide horrek ez du inongo segurtasun juridikorik ematen, ez du inongo berdintasunik ematen, eta azkenean ateratzen dena da gaur eskuartean daukagun egoera latza, eta azken finean sinesgarritasun erabateko sinesgarritasun falta. Bestalde, Fernando, hasieran aipatu dugun bezala, hitz egin dugun bezala, Europar Batasunak bozkatu du, baiezkoa ez bozkatu du, Ukraina bidaltzeko babes ofentsiboa edo, gainera Sánchezek aipatu du orain berriro ere, 1 milioi bat inguruz inbertituko duela Ukrainarako armak bidaltzean. Zuk ordea abstenitu egin zara bozkaketa horretan. Bai, iruditzen zitzaigulako etzela inondik ere zuzena, ez? Nik uste dut, gu behintzat abiatzen gara inbasio honen kontrako jarrera tinko batetik, guk ez dugu inondik ere bat egiten eta eskatzen diogu Errusiari lehenbailen Ukrainiatik alde egiteko eta inbasioa bertan bera uzteko.
guztiz gaitzesgarria da bere portaera, eta lehen esan dugun, lehen aipatu ditugun arrazoi askorengatik, baina nazioarteko legedia urratu egiten duela ukaezina da, eta mesedez Rusia Ukrainiatik kanpora ez? Baina horrekin batera, gaineratu zitzaigun erresoluzio hartan, zeuden gauza batzuk guk onartzen ez genitunak, ados egoterik ez geneuzkanak. Batetik, adibidez, armak bidaltzeari buruz hitz egiten zen. Nire ustez hori da galeriara begira edo ongi geratzeko moduan planteatzen den gauza bat, ongi aztertuta ez daukalako ez hanka ez bururik. Hori planteatu egiten da ere bait, Ukrainiarrek defentsarako eskubidea daukatela, gainera horrela da, baina nonbait bidali dizaizkiegun armak beraiek defendatu daitezen, ez nahiko planteamendu erromantikoa da. Hitz egiten ari gara, zintzoak izan da, eta indar militarrak konparatuta, Rusiak 10 aldiz biderkatzen du Ukrainiako armadaren ahalmen militarra. Ze arma bidali dizaiekegu Ukrainiarrei gerran posizio hobea edo irabazteko aukerak izan ditzaten? Arma nuklearrak. Ez dago besterik. Eta hitz egiten ari baldin bagara, arma nuklearrak bidaltzeaz edo beraien disposiziora jartzeaz, zertaz hitz egiten ari gara? Hitz egiten ari gara Hirugarren Gerra Mundialaz. Hortara joan nahi dugu? Hori da galdera. Eta gure erantzuna da ez, hori dela edonola ere ebitatu behar den agertoki bat. Eta beraz, hori nahi ez badugu, hain zuzen, non jarri behar da azpimarra? Elkarrizketan, bide diplomatikoak, nazioarteko zuzenbidearen errespetua, eta bitartekaritza. Bitartekaritza badaude erakundeak hori egin dezaketenak, nazio batuak, oste bera, Europako Kontseiluarekin batera, hortan gainera jaioak dira eta esperientzia daukate, edota bitartekaritza lana egin dezakeen eta bien konfidantzazkoak, Errusiarren eta Ukrainiarren konfidantzazkoak diren estatuak, egon badaude eta beraien burua eskaini egin dute. Beraz, Europar Batasunak ez luke esan beharko, hitz egin dezatela, hitz egin dezatela ez, zu konprometitu zaitez eta presioa egin ezazu nazioartean, bide horiek martxan jartzen direla, eta dedikatu esfortzuak, pertsonak, diplomatikoak, mugitu zazu hori gertatu dadin, bai? Eta gero bestetik ere hitz egiten zen, guretzako guztiz onartezina den gauza bati buruz, eta da medio edo jatorri errusiarra daukaten medioen zentsuraz. Russia Today, Sputnik, medio horiek itxi egin dira, beraien behintzat presentzia Europan ja dago erabat anulatuta, ez? Baina zer da, egon zaitezke adosala, ez? Baina non dago prentsa askatasuna, non dago, ez? Demokrazia liberalaren oinarria da prentsa askatasuna, adierazpen askatasuna, ez daigulako gustatzen zer esaten duten eta Europarrak tontoak gara eta jan egiten dugu edo zeinek esaten duena, ez daukagu irizpide propiorik esateko ados nago, ez nago ados, ez daukagu eskubiderik ere besteek zer pentsatzen duten, zer esaten duten entzuteko. Gu horrekin ez gatoz inondik ere guretzako guztiz toki kanpokoak eta gorrotagarriak izan daitezken iritziak, baina hor daude iritziak dira, ez? Eta asuntoa da, segurazki, Europarrei tresna hobeak eta ez dauzkagun medio handi manipulatu horiek, ez interes ekonomiko handiei erantzun egiten dietenak, hori baino askoz gehiago daukagu irizpide propio eta oinarrian sendoa izateko eta inongo beldurrik ez izateko beste batzuek Europa helburu izan dezaketen beste medio batzuek egin dezaketenaz. Beraz, guk hori onartzerik ez daukagu ere ez. Elkarrizketa bukatzen joan gara, Fernando, orduan orain amaiera emateko, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, berriro ere zure txanda. Nik esango nuke, honek, egoera berri honek aspektu asko dituela, oso poliedrikoa da, eta egoera berriak ekarriko dituela, eta beraz, presta egon behar dugula, gure bizitzetan ere aldaketak nabarmentzeko. Prest esan nahi dut, kosto bat suposatuko dutelako, ez bakarrik ekonomikoa,
baizik eta humanoa, ez? Gehien bat, gerra honek lehenengo ondorio bezala, ieska datozkigun pertsona horiek guztiei harrera egiteko beharra planteatzen digulako. Eta nik uste dut ez dugula inongo zalantzarik izan behar pertsona horiek hartzeko, gure herri eta auzoetan integratzeko eta laguntzeko, eta beste batzuetan egin dugun bezala erantzuteko, ez? Nik uste dut eztabaida handia dago, lehen aipatu ditugu aspektu batzuk jarri beharko direnak mahai gainean, baina izango dute beraien lekua eta beraien momentua. Momentu honetan importantena da bi gauza horiek, ez? Batetik, gerraren kontrako jarrera irmo bat erakustea eta inongo arazorik ez izatea esateko Errusiari Ukrainiatik alde egiteko lehen ez duela ezer egiten Errusian, ez dela bere herria, beste herri bat inbaditu egin duela eta hori onartzerik ez dagoelako edonondik begiratuta ere. Hori bukatu behar da, ja. Eta gero bigarrenik aspektu humanitario osoa, ez? Jende hori milioiak izan daitezke, baina Europak, eta gu gara Europa zentzu horretan, Europak bete beharra dauka, bete behar historikoa, jende horri harrera egiteko, ez bakarrik Ukrainiatik datozenei, lehen esan dugun bezala, Afganistango egoera ezin dugu ahaztuta utzi Ukrainiako gatazka hurbileko daukagulako, Afganistanen ere izugarrizko basakeriak gertatzen ari dira egunerokoan gehien bat emakumezkoen kontra, eta hori horrek behartu egin ditu afgandar asko beraien herritik alde egitera. Esan nahi dute, nire ustez, IESean dagoen jende guztia hartzeko konpromiso irmoa izan behar dugula. Beste batzutan erakutsi dugu eta zalantzarik ez daukat izango garela konpromiso horren edo bete behar horren mailan egoteko modukoak. Bueno, hemen bukatzen dugu elkarrizketa, Fernando, eta benetan eskerrik asko zure denbora eskaintzagatik. Zuei eta nire zuen arte, bai. Oso ongi, gero arte. Hau izan da guztiak gaurkoz eskerrik asko beste behin hor egoteagatik eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.